Eta nik uste Krisalisen adibidea oso aberatsa dela, ze urte gutxiren buruan lortu dute transexualitatea gauza ez ezagun eta izkutu bat izatetikan, lehen lerrora pasatu da, gaina bastante modu sanoan ustet, eta asko ikasi dugu transexualitatearen inguruan oso urte gutxitan, eta egia da ere hor faktore desberdinak izan dira, ez? Kontrako kanpaina bat ere egontzan, eta nik uste horrek ere bultzada eman ziola, neurri batean. Baina batez ere egon da, Krisalisen nik uste guraso batzun lan ikaragarria, jendarteak transexualitatea ikusteko zeukan modua hankaz gora jartzeko saiakera bat, eta igual bai Beatrizi galdetu nahiko nioke, Beari barkatu. Zein izan dian klabeak edo zer lan egin duten beraiek hori lortzeko? Bai, lehendabizi eskerrik asko ahotsa emoteagatik gaur eta eskerrik asko egiten duzuen lan guztiagatik urtean zehar. Bai, lehen hitz egiten egon direnen artean ere, baliabide buruz hitz egiten zen eta agian ez zaigu balio zenbait elkartetan praktikara eramateko oso elkarte txikia garelako eta halako egitura finkorik gabe edo, dana modu voluntarioan egiten delako, familien artean eta gaina gure etxekoa daukagu. Orduan, gure kasua kontatuko dizuet, ze moten du askotan, Krisalis Kriston elkarte handia dela eta baliabideak dituela eta ez da egia, ez? Ni duela 3 urte eta erdi sartu nintzen Krisalisen, justo Krisalis Euskal Herria martxoaren 8an sortu zen, 8 familia ziren, berehala familia bat joan zen, semea 21 urte zituelako, eta semeak 21 urte zituen, eta orduan irten zen, eta ni izan nintzen bederatzigarren, baina 8garren bihurtu nintzen hori, ez? Ni apirilean sartu nintzen sortu berri elkartea. Hasiera batean, familien arteko sarea baino ez zen. Ez zegoen inolako asmorik ezer komunikatzeko ez ezebez, ez? Gure artean babesa emoteko baino ez, baina nik azetaria naiz. Orduan, elkartean sartu nintzenean, zanuen, hemen badago zer saldu, hemen badago zer komunikatu, ez? Eta, galdetu nien, lehendabizi, Luziaren kasua, justo Asteazuko Luziak lortu zuena izen aldaketa erregistroan ez dakize, familiarekin hitz egin da, eta prest zaudete hau komunikabidetara bidaltzeko eta aurre egiteko, eta ez dakize, aurrak agertzen ez dien bitartean, ez dakize, adostu genuen hori, eta bidali genuen lehendabiziko prentsa barra. Hori izan zen, genuen lehenengo gauza, ez? Eta batean, uholde bat bezala, ez? Komunikabide guztietan agertu zen, ez bakarrik Euskal Herri mailan, estatu mailan bebai. Hor ikusi genuen bazeoela interes bat, bazeoen nola landu, eta hortik aurrera bazinen albisteak sortzen. Ze gertatu da? 8 familia izatetik 3 urte eta erditan 80 ia izatera pasagarela. Eta hor ere komunikabideek zer esan handia eduki dute. Ezagutzen ez baduzu errealitate bat ezin duzu identifikatu, eta ezagutu denean jendeak esan du, kontxo, hau da etxean daukadana, edo hau da gertatzen zaidana. Orduan hor, gu oso eskertuta gaude, ze komunikabidei esker joan gara gu hasten, ez? Baina ze gertatu da, esan dudan bezala, guk ez daukagu diru laguntzarik, ez daukagu egoitzarik, ez daukagu zebez, beti lan voluntarioarekin, hainbeste handitu zaigu, hainbeste lan sortu da, gaindituta gaudela, eta orain hausnarketa batean sartuko gara, ea zelan jarraitu aurrera, eta momentuz erabaki dugu zebez ez komunikatzea. Ze gertatzen da, askotan zu nahi gabe ere sortzen direla berriak, ez? Eta, atzo, justo San Fermineko txupinazoa botatzeko 4 hautagaietako bat garela esan zuten. Horrek ja sortu zuen berriro mugimendua eta horri aurre egin behar diozu. Hau da, batzuetan zuk ez duzu zer komunikatu nahi, adibidez, maiatzen 17 ez genuen atera, ez gaudelako pres gero horri aurre egiteko, baina bestalde batzuetan zure eskuetan ez dauden gauza gertatzen dira. Zergatik esaten dut hau, agian esan aldozue, gure elkartean badaukagu ez dakize gauza, komunikabidei agian gustatuko zaiena, baina pentsatu lehenengo eta pres gaude gero etorriko denari aurre egiteko, zelan antolatuko gara, ez? Eta, pizkat kontatuko dizuet zelan antolatzen garen gu. Gu elkartean lanak banatuta ditugu, ez nork. Enpresa bat daukanez, berak eramaten ditu diru kontuak, horrela bere asesoreak laguntzen dio. Beste batek hartzen du
e-maila, eta berak banatzen du, etortzen da e-maila, depende zeren ingurukoa den, bideratzen digu bestei, ez? Nik adibidez, prentza, ez dakit zer, ez dakit nor, itzaldiak ematen ditu, lan banatzen ditugu lanak. Kasetaria nintzenez, neukan abantaila, agenda bat nuela, orduan banekiela ze komunikabide bidali, ala ere, hasieran nik egin nuena, eta hori denon eskura dago, komunikazio bidara jo, internetera, eta banan, falta zitzaizkidan komunikabide guztien e-mailak atera, eta nik sortu zerrenda bat. Banatu nituen Nafarrokoak, Euskal Autonomia Erkidegokoak eta Estatukoak, zergatik, adibidez San Ferminetako kontu honekin, ez daka zentzuri bidaltzea, ez dakit, Tolosaldeko hitzara, edo ez dakit zer, ez? Orduan, halako banaketa egin nuen, eta sortu nituen e-mailean taldetxoak, prentza Nafarroa, orokorra, estatua, ez dakit zer. Horrela ja errezagoa daukago, eta ez dugu albiste bat bidaltzen dugun bakoitzean, ibili behar hor bilatzen. Baina eta gero ja, denborarekin joaten zara hori osatzen, mesedez, bidali da zu hau, ez dakit, igual kontutan izan ez duguzun norbait, edo komunikabide berri bat agertu dela, ez dakit nork.eusera pasatu duela helbidea, eta joaten zara, eta gaur egun ni telefonoa daukat, eta izen bat kontaktu ditut, eta jartzen diet beti kasetaria, gero bilaketa bat egin behar badut, askotan ere WhatsAppa erabiltzen dugu, igual kartel bat ateratzen badugu, edo alako zer, WhatsAppa ere bideona da iristeko, ez? Zer bidaltzen dugu? Lehen itzein dute oharraren luzerari buruz. Gu saiatzen gara alik eta laburren egiten, beti folio bat baino gutxiago eta folio erdial bada, hobe. Eta gero esan dutena osagarriak, link bat jarri beti sinaduran link bat gure web horrira, eta gero, kontutan izan behar dugu, ze komunikabidera bidaltzen ari garen, eta irratirako, herrialdizkadari baterako, ETB-erako, edo Arrosaren programarako ez da gauza bera. Orain San Ferminetako kontu honen arira ama batek esan zian, hemen gaina hizkuntza bi ditugu, orduan hor ere jakin behar dugu gero nor dauen prest hitz egiteko, euskaraz, gaztelaniaz ama batek esaten zian, ni prest nago euskarazkoak egiteko, baina astelenetik aurrera eta baina ezke komunikabideen mobidaztoa holan, albistea orain da eta orain behar dugu. Eta hor ere nik gogoratzen dut, Luziaren familiaren kasuan, bidali baino lehen, albistea bidali baino lehen, nik itzain nuela gurasoekin, eta zanien, zein da zuen ordutegia, ze ordutegian zaudete libre, komunikabideen deia jasotzeko, eta nik egingo dut filtroa, eta bidaliko izkizuet, antolatuta nolabait, ez? Orduan, jakin behar duzu, ez dala gauza bera uranditan, saio bat egitea, eta horretarako egin aldozu lanketa bat sakonean eta denborarekin, edo albiste bat atera dela eta behar dut edo irratirako ahotskorte bat beharko duzula bai ala bai, zu prentza barra bidaltzen duzunean badakizu, Euskadi Irratitik ez dakin hondi, deituko zaituztela eta preste hon behar duzula, norbaiteko behar duzula prest, erantzuteko euskaraz, gaztelaniaz, pizka bat hitz egiten dakiena, ze batzutan gertatzen zaigu, protagonista den familia, ez dela gai sentitzen hori komunikatzeko, eta orduan egin behar duzuzuk nolabait osatu, eurekin hitz egiten dute eta hortik ateratzen dute albistearen zati bat, eta beste zati bat igual nik egiten dute, nik kontatzen dut, nik botatzen diet txapa. Hau eta bestea, eta gero ateratzen dute alde humanoa edo familiatik, ez balde prehistori. Eta gero argazkiena, ze gertatzen da gure kasuan adibidez, eta zuetariko askoren kasuan. Jende asko ez duela nahi aurrak agertzea. Eta orduan guretzako zaila da argazkien kontua. Ze topatzen ditugu, bide tipikoak, atzetik, errekurtso argazkiak, umen eskuak, halako gauzak, halako tarteko bideak topatzen ditugu, baina beti izan behar dela argazki bat txukuna, ez edo zein gauza. Eta bidaltzen dugu, ez dakit, kartel bat egin behar badute, bidaltzen dugu beti gure sinadurako logoa, JPG batean, pisu egoki batean espixelatzeko, halako gauzak, jakin behar duzu, telebistarako bada, etorriko dira kamerarekin, ez dute beharko, baina ez dakit zertarako bada, beharko dute hau, irudia, hau, bestea, edo
linka jarri eta web horrian bila dezatela. Edo adibidez orain Frantzian zabaldu nahi dugu pizka bat, han asko zeratxeratu haua daude, baina sartu da elkartean, Sarrigorenen Iruñan bizi den familia baten ama frantsesa dana, ez? Eta orduan, ikusi genuen hori aukera, zabaldu aldugu hau bai Frantzian, eta han ezagutzera emon errealitate hau, ez? Eta orduan, berak baino ezin izango du erantzun, berak dakielako frantsesez, nik ez. Orduan, pizkat prestaketa bat egiten, materialak lantzen, itzultzen, hau daukagu, hau zure kontakizun pertsonalerako, gero transexualitateari buruz material hau, berak itzuli du, landu du pizka bat, eta badago prest horri aurre egiteko alduen moduan, ez? Herri aldizkarietan adibidez, aprobetxatzen dugu, hitzaldiak emoten ditugunez, adibidez, astelenean zarautzen egon ginen hitzaldi bat emoten. Guk egiten ditugu hitzaldiak, gure formatua da sexologoa, gehi, bertako familia bat edo bi. Orduan hor egon ziren Chloe, 15 urteko neskatoa, eta gero Ainoa Aneren ama, ez? Ane txiki haua denez, bere ama. Hitzaldi hori egin baino lehen, guk komunikatzen dugu bertako komunikabideetan eta elkarrizketa eskaintzen dugu. Orduan, joan ziren bertako hitzako kazetariek eta atera zituzten bai Chloe eta bai Ainoa. Eta segiten dugu gero, albiste horrekin, WhatsApp bidez eta ez dakize, jazta komunikabidei bidali baizik eta lagun artean zabaldu, ez? Eta klik, jendea badoa irakurtzen, zabaltzen doa, eta gian beste komunikabide batek esango du, ui, Chloe, ze majan eskaua, ingo digu elkarrizketa bat, ez? Orduan hor sortzen da ere, pixka bat, prentsa oharra albiste sare sozialak hor sortzen da zera bat, ez? Eta gero lehen aipatu den gauza bat, pedagogia egin izan dugula komunikabideekin, hasiera batetik bagenekien ze gauzak agertuko ziren. Okerreko gorputzean, mutila izan nahi duen neska, holako gauzak, ez? Eta orduan hori ekiditeko hartu genituen esamolde horiek, holan, eta jarri genuen, ekidi beharreko esamoldeak. Okerreko gorputza, inongo gorputza ez da okerra, danon gorputza dira ederrak eta zoragarriak, eta gure aurrenak ere, eta orduan ezin da okerrekoa izan, edo neska bat mutil baten gorputzan harrapatuta, ez da mutil baten gorputza, neska horrena bada, neska baten gorputza dalako. Eta, halako esamoldeak, gero azalpen txiki batekin, ez? Eta neska izan nahi duen mutila, hau ez da nahi izate kontu bat, bestela inork luke aukeratuko, neska hau neska da, eta listo, eta, labur, hola, eta orduan beti komunikabide batekin, harremanetan jartzeakoan beti, gauzatxo bat, emaidazu e-mail bat eta bidaliko dizut, eure deitzen gaituztenean, elkarrizketa bat egiteko, baina bidaliko dizut txostentxo bat, ez dakize, eta holan ere lortzen genituen e-mailak, askotan dei bat jasotzen duzutan ongoa zara, eta ez dakize, eta e-maila apuntatu, txostentxoa bidali, eta interesgarria, eta euskaraz eta gaztelania, eta begira, eta ja beste modu batean. Eta gero askotan ere, edo denbora astirik ez dauelako, edo ez dutelako irakurri, hankasartzeak egoten dira. Orduan, ondorengo lanketa bat ere, normalean kontu idatzi bat baldin bada, eskatu alduzu bidali argitaratu baino lehen, ez? Hastia baldin badago, bidaltzen duzu, eta bai, edo zuzentzen duzu, hau ez, ez? Baina beste batzutan holandoa dana, eta orduan, argitaratu egiten dute, ikusten duzu, hau da ongi, ez? Pasaren astean gertatu zaigu, elkarteko guraso batzuek, euren alabak transitoa egin dugu, transitoa esaten diogu, gizartean dan moduan agertzen denean aurra, ez? Transitoa egin dugelan, eta orduan, gurasoek gutuntxo bat idatzi dute gelakideen gurasoentzako, salduz, emetik aurrera ez da deituko lan, holan deituko da, eta oso gutun polita. Ze gertatu da, norbaitek bere Facebook horrian argitaratu duela gutuna, eta orduan batean zabaldu zen, eta ezer jakin barik, El Paisetik deitzen zaitut begirazki jaso dugu Facebooken hau argitaratu dela, eta Eta orduan, berehala aitarekin hitz egin, eta amanegarrez ez dakiz zer, eta esan zidan, badago hau gelditzerik. Ez dago gelditzerik, baina beste gauza baten aldugu, izenak aldatzeko eskatu. Ez intimitatea babesteko modu bat.
seguruenik ordurako jende askok batez ere inguruko jakingo zuten. Baina, bueno, behintzat kaltea ez dakit murrizteko, arintzeko edo balio izan du. Eta orduan, bueno, gero aita hori ere kasetaria denez, bera arduratu zen, komunikabide guztiekin hitz egin eta bueno, eskatzeko mesedez izenak aldatu, hala ere okerreko titularren bat ere agertu da, hori de la niña que quiere ser niño, edo alako zezer, eta orduan deitu genuen eta mesedez zuzendu, orain gaur egun daukaguna abantaila da, digitalean danez asko hori erraz zuzentzen da, ja paperean agertzen bada egunkari batean, ez. Eta hor ETB-en gertatzen zaigun gauza bat, telebistetan da, kazetariak lanketa bat egiten duela, albistea egiten du, baina aurkezleak ez dakiz zebez, orduan, naiz eta kasetaria jarri hor ze titular edo ze sarrera egin behar duen, gero, agian aurkezleari iruditzen zaio politagoa dela esatea harrapatuta zeuela gorputz batean, eta orduan kasetariak oso ondo landu du albistea, baina aurkezleak hor hankasartzen du, eta hor ez dago zer egiterik, hori ezin dugu kontrolatu, baina, bueno, behintzat saiatzen gara. Eta ze gertatu da gure estrategiarekin, lehen ere aipatu da hemen hasieran gure estrategia zen errealitate hau gizarteratzea, ezagutaraztea, besterik gabe, inolako lan ze gertatu zaigu, gero hortik aurrera, handitzen joan dela, etzaiak agertzen hasi direla, eta orduan ja erabaki behar izan dugu zelan jorratu, helburuka hasi gara lanean, autobusaren kasuan, autobusa agertu baino lehen, guk Markesinen kanpaina egin genuenean, eta hori ez dakitak izuen, baina hori egin genuen doaitza batekin, guk ez daukagu dirurik alakorik egiteko, eta bueno, estatu batuetatik etorri zuen diru bat, eta gaina komunikabidei esker, ara iritsi zelako ETB-en egindako reportaje bat, eta hango norbaitek ikusi zuenean, esan zuen, ostras, nik lagundu nahi ditut, ez? Hor, komunikabideak egin sare sozialak, ze garrantzia duen, inoiz ez dakizu nora helduko den. Bueno, kanpaina hau egin genuenean, 3 egunetan 60 piku komunikabideek deitu ninduten. Ez dakizuen zer suposatzen duen horrek, da. Bai, ez dakize, bale, 5 minutu barro ez dakinon, pun, 3 galdu. Bai, eta pun, holan. Bazkaldu barik, ezerein barik, etengabe, eta apuntatzen, ez dakizen ordutan, ez dakize irratean, taka. Hasiera batean lanean, gero nire nagusia, nire laguna dena esan zean, bihar ez etorri, bai, nolan ez etorri, bihar ez etorri, eta eskerrak, 3. egunean ennatu nintzen, Radio Nacional de España neukan goizeko 8etan, itzegin, eskegin nuen, eta zin nintzen, negarrez, amari ditu, ezin dut gehiago, eta amak esan zean, baina ez alzen hori zuek nahi zenutena. Pizkat kontutan euki, bai, komunikatu nahi dugu, zabaldu nahi dugu, baina gero preste hon bar garela horri aurre egiteko, ze gertatu zen, gero gainera autobusa agertu zela, eta baina bueno, prestatu hau nengoen, eta zan, bueno, eta hor ere erabaki behar da, etzaiei edo alakoei nola aurre egin, guk erabaki genuen ez ginela sartuko eztabaida horretan, horrek asko erreko gintuela eta gu indar gutxi ditugula, eta orduan bideratuko genituela pizkat eztabaidatzen baino sortzen, eta orduan ez ginen horretan sartu. Bestela, agertuko ginen anarrozan, eta ez dakize, baina ez genuen nahi izan. Eta orduan, askotan ere utzi behar direla gauza pasatzen, esan behar, aukera daukagu orain ez dakin nun agertzeko, baina holan agertu nahi dugu, igual ez, eta orduan, utzi pasatzen. Eta gero, beste gauza bat, jakin behar dela ere komunikabide badaukatela, egutegi bat edo guri gertatu zitzaigun, adibidez, legebiltzarrean lege proiektua aurkeztu genuenean, batean koinzitu zuela autogobernurako ponentzia zeuela egun berean. Orduan hor badakigu ez dugula hori hartzunik izango. Gutxi gora bera jakin aldugu udan komunikabidea gure atzetik ibiliko direla ez dagoelako albisterik. Edo justo orain Kataluniako zerdakize gertatu da, ez da momentua. Edo, bueno, ez da erreza, baina, gutxi gora bera jakin aldugu, zelan egin hori. Eta gero badaude, nazioarteko egunak eta guk sortu alduguna egutegi bat, gure kasuan martxoaren 8, maiatzen 17 gure egunak,
eta gero baditugu ez ustekoak, hori, San Ferminetakoa edo aurronena ikastolako gutunarena edo ekairen eriotza, eta hor ezin da asko aurreikusi, baina bai egin aldala norbait arduratzea familia hori ez baldin badago horretarako filtro lana egiten, ekairen kasuan adibidez, ni etengabe nengoen ekairen gurasoekin hitz egiten, eta ez dugu nahi, edo bai nahi dugu, edo horrekin bai, eta hasiera batean ez zuten inorekin hitz egin nahi, eta nik komunikatzen nuen eurek esaten zidatena. Gero denbora pasatu ala, prest agertu ziren, zen boom hori, eta elkarrizketa batzuk eman zituzten, beti zekazetari etorriko da, ezagutzen dugu, ez dugu ezagutzen zelan egiten duen lan, pizkat begiratu abertze idatzi duen, honen inguruan, alako gai sensibleak eta gure kasuan, gure elkarten kasuan asko dira, edozein kazetari ez egu balio, orduan hor ere pizkat ikertzea, hau nor da eta zelan egiten duen lan, eta bestela ere jakitea, Ana Rosarenean agertu ginen bebai, eta esan zuten, nire etxean zeuden, Algortan, eta esan zuten, Ondarrun gaude, Gipuzkoan, ez dakize, badakigu, euren teatroaren parte badala, hori ere jakinda, badakigu, ala ere zen hain gaizkiatera, baina, ez zaitu harrapatzen, badakizu norekin ari zaren, orduan badakizu zelan saldu behar duzun. Eta gero sareena, guk erabiltzen dugu Facebooka, aipamenak egiten ditugu adibidez hitzaldi bat emoten dugunean, eskerrik asko Zarautzko udalari, eta ez dakiz, eta hor lotura jarri, eta ez dakiz zer, eta gero web horria daukagu, baina web horria ez da dinamikoa, baina sortu genuenean bagenekien ez zela dinamikoa izango. Eta web horria da gehiago informazio iturri edo informazio gune bat, dokumentalak igotzen ditugu, ipuinak, txostenak, gure gaiaren inguruko informazioa emoten duen da gure artxiboa bezala, orduan norbaitek informazioa nahi badu, ara jotzen du, eta agian ez ditu izango azkenengo berriak, ez daukagu astirik hori egiteko, eta astia baldin badakagu Facebookera igotzen dugu. Baina bai, begira, dokumental hau, Kataluniako telebistan emon zutena, edo Nafarroko telebistan, hor dago, Eta gero WhatsAppa ere erabiltzen dugu, lehen esan dizuedan bezala, igual zabaltzeko martxoaren 8an kartela atera dugu, eta WhatsApp bidez zabaltzen dugu kartela, eta listo, ez dugu albisterik nahi, ezin diegu aurregin elkarrizketei, kartela zabaldu, eta beste modu bat da jende artean orain, San Ferminetarako boska mon behar dela, WhatsAppa topera, bidalgo dugu horren apar guztiei botu emoteko, eta holan, Twitterra erabiltzen hasi ginen, eta horretarako lana banatu genuen, eta ama batek esan zuen, nik aukera daukat badakit erabiltzen eta nik egingo dut, baina azkenean ezin izan zuen, eta orduan erabaki genuen Twitterra alde batera ustea. Eta gero mezuak erantzuten ditugu, eta mezu asko iristen zaizkigu Facebooketik, e-mailetik, baina adibidez, YouTubeen eta Vimeon bideoak eskeitzen genituenean, mezu desegoki asko genituen, baita Facebookeko komentarioetan ere, orduan Vimeon eta YouTubeen erabaki genuen zera kentzea, aukerarik ez emotea, aukerarik ez emotea iruzkinak sartzeko, eta Facebooken, Elasa aitaren ekairen aita oso Facebook zalea da, eta hau guztia gertatu baino lehen bere arduratzen zen ezabatzeaz. Ezabatzeaz, zergaitik, oso iruzkin mingarriak eta errespetu falta ikaragarriak zituzten azielako, eta horrek ez du ez da baide bat sortzen dela, hori da, iraina, eta hori ez dugu zertan onartu behar gure Facebook horrian, jartzen ziguten, gustatzen ez zaizuena, ezabatzen duzue, gure Facebook horria da, eta ezabatzen dugu, askoten dira batez ere gure materialak zabaldu direnean Hego Ameriketan, asko jaso ditugu, Jangoikoaren legearen kontrakoa garela, eta infernura joango garela, Sodoma eta Gomorra garela, eta orduan, alakoak ez dakate zentzurik eta ezabatu zuzenean. Eta horretarako jarri genuen, Facebooka bere eguneroko bizitzan erabiltzen duen pertsona bat ardura horrepean. Voluntarioen artean egiten dugunez lan, holan banatzen dugu. Zu zertan zara ona edo zertan egiten duzu lan, zuk hori egin. Eta gero, beste gauza bat, komunikabide, ohikoak edo ohiko komunikabidez gain, baditugu beste bide asko, gizartera iristeko eta dira adibidez abestiak.
musika talde batek abesti bat egiten badigu, kriston oihartzuna. Badira filmak, orain badago asmoa nonbait, gai honen inguruan peli bat egiteko. Hori guretzako izango litzateke, kriston bosgarailua, ez? Dokumentalak egin izan dizkigute asko. Horrek eskatzen du bebai gure aldetik lanketa bat, edozein gauza ez dugu nahi ateratzea. Ateratzen badute gure gaiaren inguruko dokumental bat gaizki egina, gure kalterako da, ez dugu honik egiten gaizki komunikatzea, ez? Orduan, hor oso gainean egoten gara, materialak bidaltzen gidoilariei, landu ditzaten, adibidez, bertsolaritza, Maialen Lujanbiok egin zigun behin Euskadi Irratian bere zutabean bertso oso polita, Luziaren kasuaren harira, eta hori ere erabili genuen gero linka zabaltzeko sare sozialen bitartez, hemen biziposan egin zen komikiak, ipuinak, ez dakiz alako gauzak, ere erabili izan ditugu gero ikastetxetan, eta zabaldu izan ditugu, eta publizitatea, lehengo gunean, Garagardo marka batek esan zigun aterako dutela orain ekainaren 28 harira, orgullo deitzen den Garagardo bat, eta irabazien 110% guretzako, gure elkarterako izango dela. Eta eskatzen diguten gauza bakarra da gu komunikatzea hori. Eurek emango dutela diru hori, baina gu komunikabidei esatea, enpresa honek ateako du Garagardo hau eta guretzako dira irabazien 110%. Baina beste batzuetan, adibidez Euskal Gela enpresak kanpainaren eta autobusaren kontu hau atera zenean, baimena eskatu zigun gure logoa, aurren, kartelen lau aurra agertzen dela biluzik eta bere enpresako kamioietan edo furgonetetan jartzeko, holan. Porque sí, ez? Elkartasun kontu bategatik eta pentsa, euren furgonetak Euskal Herri osotik gela banatzen, izotza banatzen eta gure kartelarekin hor jarrita, guretzako ere doako batzuetan, ez dakit familia batek ez dakiz enpresa daukalako eta egin aldu, implikazio bat daukalako, edo besterik gabe elkartasun hori sortzen delako eta oso jende ona dagoelako munduan, eta besterik gabe, beste zer eskatu gabe, ez? Hori egin ziguten. Gero, ja bukatzeko, amaituko dut, politika kontutan izan behar dugu. Guri gertatu izan zaigu adibidez, zehozer ekairen eriotza gertatu zenean adibidez. Gobernutik beldur ziren esote zendana euren gainera jauziko, eta orduan ETB-en zalantzan egon ziren albiste aterala, ez? Eta orduan guk esan behar izan genien ez diogu errua inori botako. Orduan bai. Batzuetan halako gauza gertatzen dira. Politika hor dago tartean, orduan jakin behar dugu ondo eramaten guztiekin, azken finean gure realitatea zabaltzeko gaude, eta ez politika egiteko, eta gaina ez dakizuen elkartetan, baina gure elkartean esparru guztietako familia gaude, eta orduan hori beti erabaki dugu, guztiekin joango garela eskutik, eta dana ingo dugula horretan sartu barik, ez? Bizi porta dugu auzola.